Kaixo, gaur Chickens and Chickens jolasarekin gatoz. Memoria jolas bat da. Betiko bikotenak bezala. Baino, berezitasun bat dauka, ez? Oioak eta arrautzak aurkitu behar ditugu. Memoria, arreta eta beak eta lantzen dugu. Kaja, kartoizkoa bada ere, barruan boltsatxo batean dator dena. Irekita prestatu. 3 urtetik aurrera gomendatua dago. Baina gure etxean 4 eta 6 urtekoak ere oso gustora jolasten dira. Goazen dena jartzea. Ikusten dezuenez, ez dauka misterio askorik, baina guri oso polita iruditzen zaigu. Jolas honetan, nahi den bezala jarritzako arrautzak. Guk jarriko ditugu arrautzak alde batetik eta oioak bestetik. Horrela egitea gustatzen zaigulako. Eta, a ber. Edo zen memoria jolas bezala, 15 bikote ditugu, beraz, hasiko ginake. Venga, hasi. Bi altxatzen. Ni hasiko naiz txitiarekin. Hau. Eta gero haumiarekin. Ez dut asmatu, noan buelta eman. Oso ondo. Eta hurrengoa. Hau. Badakin dagoen. Ez egia da. Orain, hurrengoa. Bueno, eta nola ez, horrela jarraituko genuke, bikote guztiak aterarte. Goazen, mira, hemen daude bi, adibidez, hauek izango lirateke bikote bat. Badago bikote berezi bat, nun dago, ez da, goazen aurkitzea bikote berezia. Kokodrilua. Hemen. Eta beste aldean, hemen. Grazia egiten diei aurrei bapatean kokodrilo bat egoteak. Beraz, beste bikote bat bezala balio du. Edozein jolasetan bezala, bikote gehien lortzen ditunak, irabazi egiten du. Gustatzen altzaizu zuei jolas hau? Asko. Asto. 6 urtekoa. Eta honekin jolas hau. Jokatu, probatu eta gozatu.